Kaixo eta ongi etorri. Gaur bidaia txiki bat egingo dugu bizitzaren motorrera. Ikusiko dugu nola argi izpi soil bat den gure planeta osoa martxan sartzen duen indarra. Izugarria da, txiki-txikitik hasi eta planeta osora zabalduko gara. Goazen! Inoiz jarri zarete baso baten herrian eta ingurura begira. Pentsatu duzue, baina ze demontre da guztia mugiten duena. Zuaitz erraldoi hauek, animaliak, insektuak, bizian onai. Nondik ateratzen da hori guztia aurrera eramateko energia? Ba, sinetziala ez, erantzuna uste duzuena baino askoz txikiagoa da. Ikusten dugun bizitza estanda hori guztia, hosto baten barruan gertatzen den prozesu mikroskopiko batean hasten da. Bai, ondo entzun duzue, dena argi izpi soil batekin hasten da. Bale, goazen arira. Nola da posible hau? Bada, dena posible egiten duen prozesu nagusia aztertuko dugu. Fotosintesia. Eta ikusiko duzue oso erraza da ulertzen sukaldaritzako errezeta bat balitz bezala. Galdera tontoa dirudi ez da, baina pentsatu une batez. Landarrek ez dute guk bezala janaria bilatu behar. Ez, haiek beren janaria sortzen dute. Eta horretara erabiltzen duten menua benetan sinestezina da. Begira, errezeta oso simplea da. Pentsa landare bat sukaldaria dela. 3 osagai nagusi behar ditu. Bat, eguzkiaren energia. 2, airetik hartzen duen karbono dioxidroa. Eta 3, lurretik zurgatzen dituen ura eta mineralak. Osagai horiek guztiak nahastu eta, voila, 2 gauza sortzen ditu. Alde batetik azukrea, bere janaria, bizitzeko behar duen energia. Eta bestetik ia opari moduan guk arnasteko beharrezkoa dugun oxigenoa askatzen du. Baina nola egiten du zehazki? Nola demontre bihurtzen du argia janari? Horretarako, hosto baten barrura sartu beharko dugu. Benetako lantegi kimiko batera. Hemen dago magia guztia lagunok, klorofilan. Landareai kolore berde hori ematen dien pigmentua da. Baina ez da kolore kontu bat bakarrik ez horixe, klorofila eguzki panel txiki bat bezalakoa da. Eguzkiaren energia harrapatu eta prozesu guztian martxan sartzen duen motorra da. Klorofilarik gabe, ez legoke ezer. Oso ondo. Landareak bere janaria sortu du, azukre hori. Eta zer egiten du horrekin? Ba funtsean, 2 gauza. Zati bat berehala erabiltzen du, eguneroko gastuetarako, asteko, hosto berriak ateratzeko, bizitzeko alegia. Eta soberan duena, hori gorde egiten du, jakitoki bat balu bezala, garaitzarretarako erreserba giza. Baina kontuz, prozesu honek ez dio landariari bakarik mesede egiten. Sortzen duen hondakin bat, hondakin hori planetako bizidun gehienontzat altzor bat da, benetako opari bat. Pentsa dezagun une batez zer esan nahi duen honek. Landareak guretzat pozoitsua den gas bat hartzen dute, karbono dioxidoa. Eta bueltan, arnasteko behar dugun oxigenoa ematen digute. Eraldaketa kimiko sinestezina da, gure atmosfera garbitzen dute eta aldi berean bizia ematen digute. Ados, orain badakigu landareek nola sortzen duten janaria eta oxigenoa. Baina nora doa hori guztia? Landarean geratzen da? Ez noski. Asko sistema handiago baten parte bihurtzen da. Orain goazen kamera pixka bat atzerantz botatzera. Landare bakar batetik bizitzaren sare erraldoi horretara pasako gara, ekosistema deitzen diogun horretara hain zuzen. Zer da zehazki ekosistema bak? Pentsa komunitate bat dela non dena eta denak dauden konektatuta, bizidunak eta bizigabeak, guztiak elkarren beharra dute funtzionatzeko. Ekosistema batek, esan dezagun, 2 zati nagusi ditu. Alde batetik zatia biotikoa, hau da bizia duena, landareak, animaliak, ondoak, gu geu. Eta bestetik zatia biotikoa, bizigabea, hariak, ura, airea, eta jakinea, hasierako txinparta pizten duena, eguzki argia. Eta nola mugitzen da energia sare honetan? Begira, landareak dira ekoizleak, haiek sortzen dute energia guztia, eguzkitik hartuta. Gero konsumitzaileak gatoz, animaliak eta landare horiek jaten ditugu energia lortzeko. Edo landareak jaten dituzten beste animalia batzuk jaten ditugu. Horrela sortzen da elikasare bat. Baina kontuz, ezaztu inoiz. Kate osoaren jatorria, beti landarek harrapatutako eguzki energia da. Bukatzeko, goazen dena ondo lotzera. Zergatik da hain garrantzitsua hau guztia? Zergatik asola du guri hosto baten barruan gertatzen den prozesu txiki horrek? Hauze da ondorio nagusia.
Hosto baten barruan gertatzen den erreakzio kimiko ia ikusezin horixe da lurreko bizitza ia guztiaren motorra. Pentsa, elikagaikate osoak, arnasten dugun airea, gure planetaren oreka, dena, absolutuki dena, hortik abiatzen da. Eta beraz, galdera batekin utziko zaituztet. Horrei badakigu zein garrantzitsua den hau, zer egin dezakegu guk gure egunerokoan munduko motor txiki baina ezinbesteko hauek babesteko. Horrixe da gogoeta. Mila esker gurekin izateagatik eta hurren arte.